Pirineo Atlantikoetako hiru senatariak berriz hautatuak atzo pauen berehala erreakzioak. Poliziaren bortizkeriaren kontrako manifestaldiak asteburuan, Baionan ere 10 lagun karriketan. Baionako besten inguruan kezka eta gogoetak lantalde berrian sortu da. Arratsaldeon Miarritzetik, Marion Aintziraren bazterretik, hemen mintzala saio bururatu zen atzo, aste batez 10 ekitaldi eskuara sustatzeko eta gaurko emankizuna bururatzeko gurekin izanen dugu Pontx Jostakin Saratarra, ongi etorri. Ipar Euskal Herriko hiru senatariek beren karguan segituko dute ondoko 6 urteetan. Igande untan pauen duela 6 urteko irudi berbera gertu da. Hirugarren aldikoz segidan, Frederik Espainiak sozialista izan da hautagai bozkatuena. C'est un immense honneur d'être réélu une troisième fois dans ces conditions. Ohore handia da molde hortan hautatua izatea, eskerrak ematen dizkiet bertako hautetsiei. Ulertu dute zaletasun handiarekin lan egiten dudala lurralde honen alde. Erretreten erreformaren kontra lan egin dut, herriak lagundu ditut. Orain lehentasunak dira lurralde antolaketa, hurbileko treinak sustatzea Ipar Euskal Herrian, laborantza eta ekonomia gure enpresa garatzeko eta etxebizitzaren gaian finantza legea berria dator laster eta fiskalitatea egokitu beharko dugu orain. Le premier dossier il est simple, c'est la loi de finances qui arrive et c'est la taxation, notamment la fiscalité sur les logements. Frederik Espainiak sozialista aintzinean beraz, hirugarren aldikotz, Deniz Zempe zentrista atik hirugarren tokiratira ganda, Max Brisson Miarritzeko eskuindarra aintzinean pasazaiolako. En notre département, vous ne pouvez pas imaginer... 6 urtez 250 boz irabazi ditut, uste dut eguneroko lanaren fruitua dela. Lurraldeko senataria izan nahi dut eta kolore politikoen gainetik tokiko hautetsiek hori ulertu dute. Frantzia krisi sakona bizi du, baina antzina egiten du 35.000 auzapezei esker. Senatariek lagundu behar ditugu. Le pays tient encore alors que la crise économique, la crise sociale est très forte parce qu'il y a dans notre pays 35 000 maires et particulièrement peut-être 25 000 maires dans les communes rurales qui font le lien social au quotidien. Moi je suis très heureuse. Deniz Zempe zentrista ere pozik berriz hautatua izatea, berehala lanean segitzeko, izendatuak izan ez diren hautagaien artean, berdeak, bozkatuenak, ondotik komunistak. Eta eskuin muturran, gero eta indartsuagoa Pirineo Atlantikoetako departamenduan ere, Michel Lamarck independente bidartarrak ez du ardietsi nahi zuen emaitza, Sandra Pereira Ostanel intsumitua azken lekuan sailkatu da. Frantzia mailan eskuina nagusi da beti senatuan, Kaledonia berrian, Emmanuel Macronen hurbileko senatari batek bere aulkia ez du berreskuratu ahal izan, eta lehen aldikoz independentista bat nagusitu zaio. Frantziako estatu osoko bertze 120 lekutan bezala, Baionan ere, sindikatek eta ezkerreko zonbait alderdik poliziaren bortizkerian salatu dute asteburuan, arrazakeria eta mota guzietako diskriminazioen kopuruan gero eta gehiago emendatzen ari dela gaitzetsi dute. Askatasun publikoen defentsan. Zeren azken hilabete hauetan ikusi dugu hor gobernuaren partetik represio emendatze importanta, poliziaren bortizkeria edatu da eta gobernuak eramaten dituen politikak kritikatzen dituztenen kontra benetan gogortze importante bat. Beraz, bada larritasuna. Oartzen gira ere hainbat auzotan, hainbat populaziok jasaten dute poliziaren bortizkeri hutsa, denek gogoan dugu pasaden uda hasieran izandako erailketa Parise aldean. Poliziaren erreforma osoa aldarrikatu dute, bereziki armen erabilerari dagokionez.
Baionako bestetan gizon bat hil zuten, sexu erasoak ere, aurten bortz salatu dituzte. Baionako besten geroaz asola duten zonbait elkartek eta saltzaileek gogoeta lantaldea sortu dute, emaitza abenduan plazaratuko dute, Baionako herriko etxeari herri galdeketa egitea galdetu diote. Bertzalde, Baionako besten inguruan liburu bat ere plazaratua izan da, Nerea Olaso. Baionako bestenkari literatura lehiaketa egin dute frantsesez eta baita euskaraz ere, eta sari banaketa ere lehen edizio honetan. Sari nagusia Idoia Rodriguezek eskuratu du. Piskat inspiratu naiz nire esperientzietaz eta proposamen txiki bat egin dut ipuin labur batena eta iduriz ez nahuela ni bakarrik inspiratu, berrik. Baionako bestak dira gai zentrala, ideia nagusia eta sari nagusiaz gain beste aipamen eta saridun batzuk egon dira. Besteak beste, lizeoko ikasle honek bestetan egon ohi diren karrikako saltzaileek inspiratuta. Etxe garraien istorio bat, zeren eta hainitz ikusten ditugu bestetan, baina ez dugu sekulan haietaz hitz egiten, orduan piskat haien biziataz hitz egin nahi nuen eta hala. Saiatu naiz, irakurketa positibo bat egiten bestei buruz, pixka bat nire esperientziatik, baina literaturari eta fantasiari edo toki pixka bat utziz ere, baina saiatu naiz, Baionako festetan den euskal giro hori islatzen. Saiatu naiz pixka bat erakusten zer baden euskaraz Baionako bestetan, eta nire ustez hori izan da, nagusiki. Beraz, oroitzapenak dira. Baina ere nola egan sentimendu batzu dituztanak zumait momentutan. Dira beti gazi goxoak edo alegerak eta inkietak, hor azpimarratua izan den bezala, momentu batean bada arazo tekniko bat eta dena zangoz gora botatzen duena. Hortako batzutan ez ditut maite Baionako bestak. Arazo tekniko horiek direlarik edo arazo handiagoak sortzen direlarik, zeren pestak baditu alde argiak, seur, askotan azpimarratzen direnak, eta ere ilunak, eta horiek ere pixka bat aipatzen ditut, baina aipatzen ditut ere momentu eganezake magikoak, eta horietarik bat da adibidez, kantatzen dugularik igande agatzean, azken zera da, azken momentuak dira, eta hori xoragarria da. Itxaro Borda eta Bea Salaberri besteak beste epaiburu izan dira. Hainitzetan aipatu izan dira pesten bi alde horiek, pestarena, zorionarena eta bestaldetik gero gertakarik tristeago batzuen aipamena ere egina izan da. Aipatu dira ere olako gizarte gai batzu, adibidez saritua izan denak coming out bat aipatzen du bere testuan, beste batzuek aipatzen dute ere klase sozialen nahaste hori eta Aurten 15 lan jaso dituzte euskaraz, baina antolatzaileek urteroko literatura lehiaketa formatuen literaturaren besta bat antolatzea dute xede. Eta sariak motibatzen dituela errandute parte hartzaileek. Jadanik hartu naiz euskaraz idazten bali madut preziatua izaten aldela, beraz motibatzen du, berbada urgunago joateko, eta horra, piskat proiektatzeko gogo ematen du. Kontatzeko manera initz, Baionako bestak berak literatura hutsa direla errana izan da eta kontakizunekin Baiona besta bat da izeneko liburua izan da helburua. Eta bururatzeko erran bezala goazen orain Miarritzerat, atzoan mintzalasai bururatu zen giro ezin hobean, bertziak bertze Pontx Jostakinari esker, mintzalasai zera da aste bateko eskaintza euskara sustatzeko Baiona eta Miarritzen. Hemen Mario Aintziraren ondoan dendenak momentu gozoan pasazuten, iriz eta sorpresa frangorekin. Ondoko egunetan luze eta zabal solas eginen dugu Pontxekin, baina gaur kantuz eta dantzan agurtuko dugu. Jaun Andreak egon ongi eta bihar arte. Gorputza luze buruan xapela, bizi metxa isatxean duela, iztean kontuz joatzera, eskuak belagietara, zeru gartu zen Suziria ziztu bizian, hauak izterrak, txaloak eta pon, hau da jaikiloaren iskapila, hauak izterrak, txaloak eta pon.
luze buruan xapela, bizi metxa isatxean duela.